Ese me saca nada, vaya. Digo ya. Semuanya que más chile. Final la foto la viste ya. ¿Qué asunto? Chaldeón. Llamando. Chaldeón. Di cámara, di cámara. Una familia. No. Nahiko ongi. Ez oso, baina ongi. Gaudina hoa. Ez, a ver, martxan jartzen da. Ni kamara honeago edo nola handi. A ver, emitite sacagun. O sea, bai. La primera, interneteko kablea faltaba. Subíamos saltando eso. Wifi tiene jartzen egin naiz, pero... Nolakoa da? La USB bat eta gero... Disfrutan balance de la temporada. Sorpresa, pero esperado. Esperado. Balance de la temporada. En dos palabras. Bueno, dos palabras. Lehenengo vuelta pudo ser, pero... gainetik, eta jo egoera gure etorriak. Bigarren vuelta nolako izan. Pudo ser, pero no fue. Seguro que... Balance de la temporada, para mí, soberbio. Teniendo en cuenta que al principio no teníais casi jugadores para los dos, han sacado petróleo. No sé quién, pero ha sacado petróleo de acá y pero claro, esto es el hay que ir a jugar ahí. Para mí, petróleo han sacado. Un mérito de base. Lo que sí también me ha llegado que están los jugadores reventados. Uno de estos. Que físicamente están... que hay mucha tralla, tío. Y empieza a haber mucha... Aquí hay peleas de 100 y poco kilos. O sea, al final, para mí, muy bien. Más de lo que... muy bien. Bueno. ¿Qué más le vas a pedir? No. ¿Qué quiere la gente? ¿Que estén por subir? Bueno, no perdemos uno de partidos seguidos uno tras de otro. ¿Y cuántos lesiones has tenido? Bueno, también ha habido partidos que hemos perdido por dos. Ya. ¿Eh? Hemos ganado a todos, menos a estos. Porque a San Cuba se la ha ganado un poco también. Estos cuando tienen un carrito franceses que están haciendo fisioterapia en Zaragoza, que pasan por el túnel. Ahí la ida se perdió, yo dije que ha ganado a todos los equipos. Muy bien, lo que pasa es que... ¿La Durebay? A San Cuba. Ya, acabamos de jugar que se te ha dado ya, se te ha conectado. Es que behiratu. Baina, egokoek ikasteko... Kanal. Kanal, ikusi zen. Bai? Kanal txapuzak. WhatsApp taldean. Bai. WhatsApp taldean. Ezio, bai. Zean, Hernani... Eko. Ez. Oiatzea. Kanalizatean? Ez. Hernani... Mindaka zubezten, mindaka zubezten. Zai, eta erozen, hor Eta komentau da, Hernani... WhatsApp... Es que no lleva todo, hostia puta. Hola, hostia, de bai. ¿Qué vas a hacer con lo que se ve? ¿Este torre que hablas? ¿Por qué vienes? ¿El suplente? No, este es titular en todo. ¿Emilio? Titular en todo.
batean hilio. Bai, baina oso fuerte ez, Hau, papaia zuria da, ez? Bai, Esta, elaborada 22 Ojo, está aquí su padre, ¿Sabes dónde? De su padre. De su madre. A ver, comunicaciones. Ayer no que soy ni que WhatsApp. 6 Sei bosei, Escribí, 6 lau. kola alduntzin hemen nakat. Gara batu badakanik. Eusko duzu esan ditu da. Aspalditik ezautzea da. Nik uste dut, oso amagetik igual, Eta gatzu. Albira primeran. Ala ere, enbiatzen zen Han eskerretan dagoen pankartora papelera eskerrean dagoena Iradi nauzte. Iradira, mira. Bilak iradira ditu, eta segatzen dikar. Indaga eta orea, eskerrik asko, iradi. Bai, baina eskerrean dagoena, papelera eskerrean dagoena. Arratsaldeon, landare toki horruk bizelaitik, biztan da, Hernanitik. Azken jardunaldia, egun berezia dugu gaur. Espainiako Elite Ligako azken jardunaldia jokatuko da hemen landare toki horruk bizelaian. 18. jardunaldiko norgehiagoka. Eta aurrez aurre, hor, dakusa zuen bezala, bi taldeak berdeguneratu dira jada. Alde batetik, kanpoko taldea, Zaragozakoa Fenix, Zaragozako taldea, eta bertakoa Hernani Club Rugby elkartea. Biak zaleratu dira, eta gaur esan dugu, egun berezia dugu gauza askogatik, baina ez dezagun gehiegi hitz egin, orain ikuslei begira jarriko dira jokalariak, hain zuzen ere, bi gauzaren gatik. Bat, azken partidoa jokatuko duelako, amaitutzez emango du, errugbi bizitza, behintzat maila altuan, bainat iradik. Eta hor dakusazue, zelaian, lore sorta jasota,
Beñat Iradi eta bestetik berari helduta beltzez Xabi Larraza. Xabi Larrazak egoera ez honean delako, egoera latza bizitzen bizitzen ari da Xabi Larraza, taldeko jokalari hoia, entrenatzale hoia, langile hoia, laguntzaile hoia, eta kamiseta eskaini dio Beñat Iradik, omenaldia omen eginez, animoak emateko, bizi duen garai ez xamur honetan. Gaixotasun larria du eta animoak emateko omenaldia jaso du orain Armailera datorren Xabi Larraza. Eta bestetik lehen esan dugun bezala Beñat Iradik gaur jokatuko du besterik ez bada behintzat azken partida Hernanirekin. Ederki epaileak laster emango dio hasiera norgehiagokari. Daniel Sarrionek, hori da gaurko epaileak, baloiaren zai daude eta esan behar dizuegu azken jardunaldi honetan, gero aipatuko dugu sailkapena, baina Hernanik berez ez dauka gauza handirik jokoan sailkapenari dagokionez. Baina azken partidan etxean irabazteak bere garrantzia dauka, dudarik ez da. Epaileak aginduak ematen eta oraintxe bertan hasi da norgehiagoka. Bestetik, aipa dezagun, esan dugu norgehiagoka berezia dugula, gauza askogatik, baina gaur markagailu berria, markagailu elektroniko berria estrenatu da Landare Toki Rugby zelaian. Gaur garbi ikusiko duzue, markagailua oso ikusgarri dagoela eta ongi ikusiko dugula, baina bitartean aukera handia zeukan Hernanik partiduko lehenen zeio egiteko, harrapatu gaitola pixka bate ez ustean, eta markagailuaren gainean ikusiko duzue zeinek lagundu den markagailu berri hori ordaintzen edo bintzat Hernani bidaiak. Gero badakizu behin baino gehietan aipatuko ditugula Hernanik urtean zehar eta aurrerantzen ere izango dituenak, urtean zehar izan dituen laguntzailea, baina orain ikusten zagon ze jokaldi arriskutsua du Hernanik, Hernanik berak jarriko duelako Uztartze bilduan baloia Fenixen ensegulerrutik 5 metro dara Uztartze bildua, baloia eskuetan duela Aieko Miner, pasabide txoa sartuko du eta garbi irazi eta ezkerretara zabaldu du Anarzelosegi tartea egin zen, baina defensa gaur zorrotza egingo du Fenix, Zaragozako Fenix, esango dizugu zergatik, baina jarraitzeko kontaketarekin. Hagen aurrez aurre, ensegulerrutik 5 metrora, bat untzuek jaso baloia, talka egin, Uztartze irekia erakin, orain Uztartze irekia Beñat Iradik, eskuinera zabaldu du Hernanik eta ensegulerroan ailegatu da ensegua. Lehen ensegua. Hiru minutuetan aurreratu da markagailuan, lehen ensego eginda eskuin hegaletik bikain tartekatuta. Orain Anarzelosegi aukera izango du. Gaur joko zabaltzailea
oso aldamene dauka, Urumea ibaiaren aldean, albuko marran ia, ez du erresa izango, ez da llegatu ere egin, beraz, 5-8 Hernani markagailuan aurretik. Lehenik esango du gaurko jardunaldian ze partida diren, gaur 3 jokatuko dira eta beste 2. Gaur jokoan dena, esan dugun bezala, Hernani Fenix eta ordu berean hastekoa zen Pozuelo Madrilgo taldea eta Valentziako Lesabellez. Eta 2 arratsaldean Belenosek eta Tisnerosek jokatuko dute 5:30. Biharrez, gaur, Belenos eta Tisnerosek gaur jokatuko dute 5:30 eta bihar berriz, San Cugat eta Gernika, bihar 12etan, eta Valentzia Las Rozas, bihar 12:30. Madrilgo Las Rozas. Esan dezagun, sailkapena horrela dugula kontuan hartzeko gauzak daudelako. Badakizue, Elite Ligatik Espainiako gizonezkoen maila nagusiera igotzeko 2. fasea jokatu dutela orain elite mailako liga regular honetan sailkatzen diren 4 taldeek. Eta honela ese dugu sailkapena. Gernika lehen postuan 56 puntu dituela, baina partida bat gutxea jokatuta alegia. Gaurko partidarekin eta bihar jokatuko duen partidarekin 17 izango ditu jokatuta, baina beste bat faltako litzaioke, eta itxia da. Zer liga gaur berez amaitzekoa zen, eta lehen postuetan da talde bat beste partida pendiente izatea, itxia behintzat egiten zain. Orduan Gernika 56 puntu, 16 partida jokatu dituela, 2. Madrilgo Pozuelo, 54 punturekin, 17 partida jokatu dituela, San Cugat 3. 54 punturekin, 17 partida jokatuta, eta 4. Zaragozako Fenix, 44 partida, 44 puntu, 17 partida jokatuta. Baina, Las Rozas, 5. da, 39 puntu dituela, eta 17 partida jokatuta. Las Rozasek bihar jokatuko du, Valentziaren kontra, eta esan dugun bezala, Zaragozako Fenixek gaur ez badu puntu bakar bat ere lortzen, eta bihar Las Rozasek 5 puntu lortuko balime ditu, alegia partida irabazi eta gehigarrizko puntu bat, Zaragozako Fenix harrapatu luke sailkapenean, eta gero ia aberajeak ez dut kontuan hartu, baina badu Zaragozako Fenixek gaurko Hernaniren kontrako taldeak aukera txiki bat, 4. postuaz jabetu eta final erdiak edo final aurrea jokatzeko gero titularen bila. Esan dut, ja Gernika, Pozuelo eta San Cugat sailkatuta daudela jokatu aurretik, final erdia jokatzeko, final aurrea jokatzeko, beraz, Fenix Zaragoza eta Las Rozas egongo lirateke hor zerbaiten zain. 6. Valentzia, 36 punturekin, 7. Hernani, 35 punturekin, 8. Lesabellez, 35 punturekin, 9. Belenos, 28 punturekin, eta Cisneros, azkena 10. postuan, 14 punturekin. Ikus dezagun, Fenix Zaragozako Fenixek aukera duelako zigor kolpeen bidez agetarako jaurtik eta egin, eta lehenengo 3 puntua lortzeko eta hori da. Beraz, 17 minutu bete dira partida zenetik. Aurretik da oraindik Hernani, 5-3.
ea ba. Goitikako baloia jasotzeko asmotan zen Aieko Miner, baina azkenan Zaragozakoak nagusitu dira, eta Zalaiardiraino iritsi ondoren, Zangoz erasora, eta albora bidali du baloi hori, alegia Hernaniren, entzegolerrotik, 15 metrora hor nonbait. Eta gainera, aukera egokia eraginez Fenixentzat. Behai dutelako aukera, alboko sake hori abian jartzeko. Zeina jokalari hilaratzean, motzean sakea eta Uzartze Laxoa usatu ostean, badoa zaitzinera aurrera Zaragozarrak, indarra handia dute aurrelarigoan, eta enseulerotik 2 metrora Fenix, aukera partean ensego egiteko eta baita egin ere. Partidako lehen ensegua Hernanik lehen segua egin du 3. minutuan, baina orain markagailuan ikusten bezala 9. minutuan lehen segua Fenixek 8, beraz 5 eta 8 momentuz Fenix aurretik. Aukera guztia baliatu nahi izango ditu Zarauzo taldeak, aukera txiki hori baliatu nahian sailkatzeko. Agetaratzeko aukera orain biztan da, ensegu transformaketa lortzeko. Eta baita lortu ere. Beraz, momentuz. Zale bat edo beste etorri da Zaragozatik, taldea aupatzeko. Eta esan dizazuekegu gaur azken partida izaki eta omenaldi, jende desente urbildu dela Landaretok Errubi zelaira. Bai, armailean ez bete-betea, baina eta bestaldean Urume aldetik ere, zutika jarrita, 40 bat lagun Xabat zuek jarriko du alboko sakea jokoan, 5 jokalari hilaratuta zeudela. Primeran irabazi dute baloia gibelean, atzean Hernaniarrek, Uzartze Laxoa osatu, Xabat untzen baloiaren jabe, Aieko Miner agintzen, ongi dagoela, esaten du epaileak, jarraitzeko, ongi, eskuinera zabaldu, baina ez hasiera batean nahi bezain ongi, Anartzelosegi jabetu da baloiaz, laguntza eskatu du, laguntza badu, zela erdian, Aieko Minerrek baloia taldekidere jarri, Beñatira di orain, erdiko marran gainean diardute jokoan, eskuinera Urume aldera zabaldu dute baloia, Uzartze irekia, baina beti ere Hernanien zelaian. Miner baloiaren jabe motan, baita erasoko goitikako baloia jarri ere, Zangoz, eta azkenean kontrola Hernaniren alde. Baloia Anartzelosegi jaso du, gaititu du zelai erdia. Ongi dagoela dirazten du epaileak jokoan, eta orain jokatzea dagoki Hernaniri erasoan. Baina baloia
hartzera zijonean, zigor kolpea dirazi du Daniel Sarrion epaileak. Ea zera egitzen duen epaileak, kapitaina eskatzen du. Zigor golpe beraz, Hernaniren alde, Anartzelosi baloia eskuetan duela. Ea Zaragozako jokalaria osatzen den. Beraz denbora geratu egingo da. Eta partida hasi zela 13 minutu bete direnean, markagailuak hori adierazten du. Hernanik 5, Zaragozako Fenixek 10. Hemen gaur prentsagunean aldaketak ere baitugu. Unai Iraolak eta Mekanik ezin zuten gaur, eta hemen dugu Goikotxea eta Emilio eta Goikotxea teknika lanetan lanean. Eguraldi errudien aritzeko aparta. Ez berorik, ez haize handirik, itzalpean jokatu ari direte hori. Kirol askotan bezala errudien ere eskertzekoa da. Ez nuke egon nahi gaur Sevillan 32 gradurekin. Realaren partida dela eta 32 gradu. Jokazazu hor. Ederki Hernani albuko sakea egiten, baina zigor kolpea Hernaniren kontra jokalaria beheratzeagatik. Hori adierazten du Daniel Sarrion epaileak, beraz zigor kolpea Hernaniren kontra eta markagailuraino urrundu du Fenixek defentsan, 10 metroko lerroraino. Hain justu hor badu sarean jarrita aspalditxo. Pankarta bat, berdez eta argazkiarekin. Juancho Rodríguez, taldeko arimetako bat bizitzan, Hernaniren klubaren bizitzan. Eta antxe izan dalboko sakea. Orain ezkerraldera, eskura jokatu zongi Hernani, azkar. Baloia jaso Ibon Gonzálezek eta lortu du baloia ongi jartzea, Minerrek eskuin aldera eta aurrelarien bitartez pasarazi dio Arturo Ribasen baloia jabetu Arturo Ribas. Bigarren erdia, Hernaniko bigarren erdia. Aurreratua izan dela adierazi du epaileak. Aurreratua itzin pasea eta ondorioz Fenixen alde Uzartze bildua beti ere Zaragozarren 22 metroko marran gainean. Ea Fenixek jarriko du baloia pasabidetxoan, lehen lerrokoen arteko pasabidetxoan. Eta kontuan hartu behar da, Fenixek aurrelari indartsuak, isutsuak dituela, zaila izango du Hernani, baloi hori lapurtzea, baina saiatu behar da dago. Hori da, nagusi Zaragozarrak eta baita hirugarren lerrokoak irten ere, baloiarekin. Defentsa ona egin du Hernanik eta aurreratua, baloia aurrera hori zaio Zaragozako Fenix taldeko jokalariari. Beraz tartze behildua, Hernaniren alde, hagen aurretik, hagen aurrez aurre esango genuke, 31 metrora. Aieko Miner baloiaren jabe, eta ongi sartu ezkero baloia eta irabazi ezkero.
aukera politia izan lezake Hernanik erasoaldia arduteko. Epailearen lau aginduak. Accidentes geográficos que te puedan molestar. Eskuinera zabalduta Anartz Elosegui tartekatu da. Jokaldia egin nahian. Berriro ezkerraldera, barroaldera, Xabi Garmendia baloia hartu du, orain Xabat Untzuek. Uztartze irekia, 22 metroko lerroaren parean, Anartz Elosegui eskuinera zabaldu. Eta laguntza egokia izan ezkero, berriro ezkerraldera jokatu. Agian, badakizue gaur oain emango dut 15-tekoa, baina bia nahi bizkia badiela, Untzuetarrak, bia ortokatzailea aztarkelaria Urzi, eta hirua Arroina, Xabat agian, horietako baten zena. Gaizki aipatu dut orain arte, baina ez da erresa, biak oso bizkia direlako. Tira, orain urrondu du Fenixek baloi hori, Hernaniren zelaira, 10 metroko lerroraino. Han gaurkoz azken aipatuko ditugu, papergintzan diharduen Garbi lantegia du laguntzaile Hernanik, eta baita Kominter ere. Hor pare horretan, iragarki azpian izango da alboko sakea, Fenixen aldekoa eta aldearekin jaurti dutela baloia adierazi dio Fenixi. Ondoren, Hernanik aukera dezake errepikatu eskasa edo uztartze bildu bat. Orduan, kapitainak uztartze bildua aukeratu du Hernaniren alde beti ere. Hogei minutos betetzear, landare toki rugby zelaian. Itzala, eguraldi gozoa jokatzeko, eta zigor kolpea Hernaniren kontra uztartze bildu horretan. Badakizue alde zaurretik altxatzeagatik edo lehen lerroa beratzeagatik edo zigor kolpea izaten da. Kasu honetan, Hernaniko bigarren lerroa altxatzeagatik adierazi dio epaileak Daniel Sarrionek zigor kolpea. Eta gainera, aukera ona izango du Fenixek Hernaniren sego lerrotik 10 metro delako alboko sakea edo eskasa. Etena ditxoa, jokoan, eta horretarako baliagarrik izaten dira jokalari pixka bat eman, zabaldu, arna sartu, denbora eten, eta prest jokoari ekiteko. Oraingoan aukera Fenixek du, alboko sakea hilaratzean 5 jokalari, eta Garbi hasiera batean gero hori zaio, baina azkenean baloiaren jabe egin dira aragoiarrak. Uztartze irekia, enseu lerrotik 10 metrora. Aurrelarien bitartez, baloia erori arren, atzera erori zaio, eta jarraitzen du Fenixek jokoan eskuin aldera.
hiru laurdenetako lerroren bitartez, eta zigor kolpea Hernaniren kontra. Ez legezko jarduera egin du Hernaniko jokalariak, lepotik heltzeagatik. Eta horregatik zigor kolpea aukera aparta du Fenixek, albora bota eta handik berregiteko jokaldiari. Oso hurbil, Ezeolorrotik oso hurbilera. Hori da, zangoz, Ezeolorrotik 5 metrora hor nunbait. Eta eskasaren bitartez. Hasiera eman urrengo jokaldiari. Gogoratu lehen esan dut, Fenixek gutxienik partia irabazi eta gehigarrizko puntua lortu beharko lukeela. Aukera finalerdietara sartzeko aukera eduki ahal izateko. Ea ba. Eskasa Fenixen alde, jokalari guztiak, zazpina jokalari jaratzean, luzeegi. Arturo Ribas ezangoz jodu, baina kontrario batean gan jodu, eta berriro Ezegol lerrotik atzealdeko esparrura baloia. Ondorioz, 20 metroko lerrotik aterako du Zangoz defensa arintzeko aukera Hernanik. Unpalasterrez jodu baloia. Atzean Abezia balori eutsi dio, uztartze ireki eragin, Lanarzelosek eskuin aldera, Beñat iradi baloria jase eta beste uztartze ireki bat eragin du. Uztartze irekia berriro, eta orain Aieko Minerrek defensako ostika da, goitikakoa, baina urdinek, ikustezu bezala kolore urdin argia eta iluna duela Fenixek, eta erasoan ostika da Hernaniren zelaira Ezegolerrotik 25 metrora hor nonbait. Eta Xabat utzuek jarri du baloia jokoan, alboko sakean, Minerrek eskuinera zabaldu, Beñat iradi talka egin, uztartze irekia eragin. Eta antzituen 3 taldekide, pres, baloia jaso eta erasoari ekin ahal izateko eskuine galetik, urrume aldetik. Oier Zabalbe askoa aritu da han lanean eta jada Hernanik enditu du zelai erdia, Fenixen zelaian ari da lanean, uztartze irekia aurrelari bitartez, orain Lanarzelosek bikain sartu du. Bikain eman dio Oier Zabalbe askori baloia, metro batzuk egin, eta hemen jendeak esaka pensatuz ez legala izan dela karga hori edo, Zaragoza egin dela, epaileak, sarrion epaileak, ez dute usadierazi ondorioz. Ondorioz, uztartze bildua Fenixen Ezegolerrotik 5 metrotara. Hola, suave, nada. Gogoratu Hernanik baduela jada ensegu bat eginda, eta baita Zaragozak ere. 26. minutuan gaude, eta uztartze bildua Hernaniren alde.
Eta gainera, nahiko hurbil Segolorrotik, 5 metrora. Zelaia egoera egokian dago, ondo zainduta dagoelako, erranin talde asko dira lana egiten dutena, kluba aurrera eramateko. Mantenuan itzen diren talde guztiak, komunikabidean aritzen talde guztiak, erranik duen Musa Gastronomia Elkartekoak ere taldeka haiek ere lana egiten dute, teknikari, jokalarik, klub osoa aritzen da egunero lanean. Orain Minerrek baloia pasabidetzen sartuko du, pensatzen da alegin egingo duela erranik eusteko hor baloia galdu gabe eta albadu bultzaka, hori ez da erresa izango Fenixek aurrelari multzo pisutsua duelako, baina bai baloia irabazi, atera, berdegunetik jaso, ez Fenix bultzaka eta gainera zigor kolpea eraginez. Esan dugu, aurrelari pisutsuak eta indartsuak dituela Fenixek. Joanekoan 9. jardunaldia jokatu zuten, talde biok, eta orduan Zaragozak irabazi zuen, Fenixek irabazi zuen, 33 eta 14. Bigarren partida zuen galdu erranik honekin, lehen zatian 15 eta 14 amaitu zen, 4-6 egin zituen Fenixek, eta 2-6 egin zituen erranik, Beñat Arizetak, eta Jokin Oleak. Ez bat eta ez bestea, ez dira gaur 15-tekoan ari. Beñat Arizetaren lekuan Arturo Ribas ari da, eta epaiak gaintzen dugu zeuden bezalaxe jokatzeko. Kopulari dagokionez alegia. Fenixeko argi irabazi du, erasoan eskuinaldera ostikadatxoa, baina hor zegoen zait Beñat Garmendia baloia jaso eta jokaldeari berrekiteko, baina ikus dezagun, txartel horia atera dio, Sarrion epaileak, eskuin Arroñari batzemak ere beraz, Fenix jokalari bat gutxearekin hariko da 10 minutuz. Talka gogorregi edo blokatze gogorri egin duela adierazi du Sarrion epaileak. Eskuin Arroñari. Beraz, 28. minutuan errani jokalari bat gehiago dela. Xabat Unzue jarri du alboko sakean baloia, irabazi ere bai erranik. Beñat iradik ukandu azken aldian baloia, baina aitzin pasea aurrera pasea. Hernaniren alde zelai erdian, marran, esango dugu, marra erdian. Aurrera pasea, beraz. Hernani, Minerrek haieko Miner baloiaren jabe, jokaldeari berre egiteko. Sartzeko aginduak eman ditu, epaileak eta orain jakina jokalari bat gehiago zegoen Hernani aurrean, baina uztartze, zigor kolpea adierazi dio uztartze horretan. Oker espanago Alfonso Infanteri.
Arroñari, Hernaniko eskuin Arroñari. Eta jokatzea erabaki dute eskuz aurrariekin. Defentsa egokia. Eta orain ezkerraldetik ziztu bizian doa Felix erasoan. Kasik 20 metroko lerroraino llegatu dira eta orain eskuin aldera mugituz. Baloia defentsa antolatu du Hernanik. Lau bost jokalari defentsan, lerroan. Aurrelarien bitartez hautsi nahi du defensa hori Fenixek eta Uztartze irekian. Uztartze erdia baloia jaso, zabaltzaileari pasa. Eta baloia hori zaio hegalari, baina ez aurrera, eta ondorioz barruan zegoela direzi du paile, baina Marrazainak alboko sakea dela adierazi du. Marrazainak alboko sakea, baina epaileak Uztartze Bildu adierazi du. Iñaki Eizmendik aukeratu behar du, alboko sakea edo Uztartzea. Iker Eizmendi delako kapitaina. No juegues todavía. No vamos a jugar hasta que no esté claro. Este jugador está dentro, pues acércate. Tienes que estar a 2 metros, no a 5. Xabatuntzue baloiarekin. Alboko sakea Armaiaren aldetik. 6 jokalari jaratzean. Berriro jaso du baloia orpokatzaileak, baina aurreratua izan da. Ondorioz, Uztartze Bildua, betire Hernani zeleian. Jokoa pixkat pausatu egin da. Uztartze Bildu asko, eskazak, zio kolpeak, baina lehen zati amaitzeko 12 minutu falta direla Hernanien aldeko Uztartze Bildua. Aieko Miner baloia eskuetan duela. Aurrelari biak uztartu dira. Bikain irabazi Hernani baloi hori. Eta baita baloiarekin irten ere, Telmo Ibabe. Hernani biru harren erroko giltza. Aurreratua, pase baloia aurrera hori dela, eta horregatik adierazi du Uztartze Bildua. Sarrion epailea. Fenixen alde. Lehen zatia amaitzea dela, pero amaitzeko 7-8 minutu geratzen dira, falta dira. Eta markagailuan nahiko ez du, 5 eta 10. Gizonezkoen Espainiako elite mailako azken jardunaldia, Liga Regularreko azken jardunaldia. Crouch! Boy! Laugarren agindua eta Fenixen aldeko jokaldia da. Baloia bikain, baina ederki lapurtu du baloia. Eta baita kontraerasoa abiarazi edo defentsa lanetatik irten, pero buru gaine lapurtutako baloiari esker. Eskuinaldean, alboan, Anartzelo segik hartu du, Iker Eizmendik baloia bereganatu. Defentsa egoki egin du Fenixek eta baita baloia lapurtza lortu bere. Eskuinera zabaldu. Armaia aldera jokaldia, Arturo Rivas bakarri dago hor geratzeko
defensa egiteko, baina pixkanaka hurbildu dira Erraniar gehiago. Arturo Rivas gogor defensa lanetan, baina baloia Fenizentzat. Ventaja verde. Hay una adelantada. Aurreratua izan da, baina abantaila direzio epaileak Erraniren alde. Eskuine galera izangoz, eta orain Azul para atrás. defentsan zelaia kobratzeko. Zaragozaren 10 metroko lerroan. Alboko sakea Hernaniren alde. Luego comenzar el partido, porque es que espontáneo, Eten alditxo jokoan. jugar el juego. Eta baliatuko dugu, azken aurreko jardunaldia Cisnerosen kontra galdu egin zuela Erranik, 9. partida jarraian galduta. Lehen zatian 14 eta 7 aritu zen galtzen Hernani. Ligako 10. porrota izan zuen segidan. Eta azken 9 partidak jarraian galduak. Madrilen jokatuko joan den erremoten jokatuko partidua. Eta lehen esan dugu, Fenize kontrako norgeioka lehen itzulian, 9. jardunaldian. 33 eta 14 irabazi zuela Fenizek. Orduan 2. galdua zen, 2. partida galdua zutela, nahiko ongi lehen itzulian, Erraniarrak. Lehen zatea 15 eta 14 horitu ziren galtzen, baina dagoen zegu Fenizek 2 Hernani. Gaur momentuz bana egin dute, zegu bana. Aipatu behar dago, Hernani azken bolodan min hartuta jokalari batzuk bat dituela, aurrean, minate txarri horien artean. Tor Lucas ere bai, min hartuta dago, ja 5-6 partidutik gona. Aurrez Xabat Erroizenea ere aritu zen, lehen itzulean, baina Bizor baldak minduta zituela, utzi behar izan zuen, lanaz gain. Horrelari eskalmetu handiko jokalariak. Eta azkenekoetakoa, Jonander Zapiain, demoraldia amaitutzat, lesio nahiko garria Sorbaldan. Eta beste jokalari bat aipatzearren, Gorrotxategi ere, utzi behar izan zuen demoraldia. Eta tira. Talde batu paro ezenean jokalari aldetik. Edozein utxune abaritzen du. Hemen Errani Fenix lanean. Beñat Garmendia sartu da, baloia jasuta, uzartzaile erdierakin, ezkerraldera abiarazi jokaldia Aieko Minerrek, berriro Urtzi ontzue gongi utzi dio, uzartzailekia. Xabi Garmendia pasea egin du, baina zuzenean albora bidali du Xabi Garmendiak. Pasea egin nahian, orain alboko sakea Fenizen alde. Feniz alde, ea zenba jokalari dituzten. Launa jokalari hilaratzean, Beñat Eradi uztartze erdiko lanak egiten. Eta epaileak utzi egin du taldia jarraitzen. Ez dakik nahiko zalantzagarria izan da eskaz hori, baina epaileak agintzen du. Eta orain luze, zangoz, defensa lanetan Feniz. Aieko Minerre jaso du, bakarrik geratu da hor, laguntza behar du.
Iker Arizmendia llegatu da, baina eutsi egin dio baloia. Ez du askatu Aieko Minerrek, ez duelako laguntzarik izan hasiera batean, eta ondorio zigor kolpea Hernaniren kontra. Zelai erdian, hala ere. Jarraitzen du jokoak. Bitartean esango dugu, Espainiako orezko mailan, orezko B mailan. 5. jardunaldia jokatuta, lehen postuan Getxo, 22 punturekin, 2. Alcalá, 22 punturekin, 2. postuan Bilboko Universidad, 11 punturekin, 4. Sevillako Kar, 9 punturekin, 5. Valentziako Kau, 9rekin, 6. Gipuzkoa sortzen 8rekin, eta Gipuzkoa sortzenen badira azken albistak, badirudi ez dakit berez esan daiteke erabakita dagoela, baina Gipuzkoa sortzenek aurten bintzat amaituzat emango bidea, eta hortik aurrera ere ez dirudi jarraitzeko asuma duenik Gipuzkoa sortzenek. 7. postu sailkapenean Soto del Real, 6 punturekin, eta 8. Poloneu, Kataluniako taldea, 6 punturekin. Hori Espainiako orezko B ligako esango genuke, gizonezkoen 3. mailako liga. Badakizue, Espainiako orezko mailako liga. Momentu sailkapenean lehen postuan Kesus eta Pinariz dago. Titula lortzeko lehia horretan eta maila ez galtzeko Ortiziako Ampo Ortiziak 2. fasean ari da jokatzen eta lehen postuan da, beraz arriskorik ez maila galtzeko. Hori Espainiako maila nagusiko gizonezkoen orezko mailari dagokionez. Titulurako lehen postuan Kesus eta Pinariz eta maila ez galtzeko arriskorik ez Ampo Ortizia. Eta emakumezkoen maila nagusian, Espainiako maila nagusian, oraindik ez dira jokatzen hasi, 2. faseko partida, finalerritakoak, lehian hariko da Getxo, emakumezkoen maila nagusian. Hemen landaren jarraitzen dugu, Xabat Untzue, baloiarekin, alboko sakea, 5 jokalari hilaratzean, Meñatira Uzartza erdiko lanean, Iker Arizmendi 2 eskutara jaso du, eta orain defensarik ez duen ez, Uzartzelaxe horretan. 3 palometro irabazi ditu, Iker Arizmendik zulua egin da, ez zeukan defensaik. Eta bain Xabat Untzue, baloia lurrean utzi, Uzartza irekia, Aieko Miner, Xabi Garmendia Xabo, baloia eskuetan zuela, Uzartza irekia, Nartzelo segi. Eskura jokatuz txartea bilatu nahian, aurrera hori zei baloia, baina abantaila du Fenixek, amaitu da abantaila, amaitutzat eman du abantaila, eta ensegua Fenix, Zaragoza Fenix, espero ezkenuenean. Letik, lehen zatia amaitzer dela ja 5 minutu gehiago jokoan, lehen zatiaren amaieran, alde ondixamarra hartu du Fenixek. Fenixek, gure erlojuan 45 minutua da, 5. Eta baina ikusiko dugu, ensegu transformaketan zer gertatzen den. Momentuz, bost eta 15 aurretik, Fenix, nahiko urrundu, albo-alboan, agetaratze horretan, 5 eta 15, ea... Bai, 5 eta 17 Fenix aurretik, eta holaxe amaitu da lehen zatia. Gogoratu, Hernani hasi da irabazten. 3. minutuan egindako enseguari esker, eta ondoren
zazpigarrena zigor kolpez 5-3 Feniz, 9. minutuan 5-8, joko zabaltzaileen seguarekin, eta orain amaieran 5-15 gauzatzearekin 5-17. Feniz pixkanaka nagusitzen ari da jokoan, ea bigarren zatiar ligako azken jardunaldi honek ematen dio aukera Hernani aspaldiko partez, 9 partida segidan galdu ondoren, irabaztearekin amaitzen duen. Momentuz gure partetik, gero arte. Llanura. Publicidad, Emilio. Publicidad.
asamblea de gallegos, la asamblea de la proposición para informar. Se les ha dado cuenta que no tiene la pata con la española no son Metes en la asamblea y luego depende de la gente que vaya a la asamblea, votan los que van a la asamblea. Ya sabían, eso no loco, ya sabían. Galicia toma eso, se lo aplica, no tiene nada, es que no tiene ni regional, no tiene regional, quedan dos o tres equipos. Delegado federativo. Delegado federativo. Ahora sabéis, ¿verdad? Mándame otra vez el enlace de WhatsApp. Sí. Quiero decirte que no me vale el enlace que me mandaste la semana pasada. Bueno, ¿Dónde está Alfonso ya camiseta jantzita? hemen gaituze berriro, arratsaldeon landare toki rugby zelaitik, Camiseta jantzita daude. bigarren zatiari ekingo zaio, Ui, indika. Hernani Rugby elkartea eta Fenix Zaragozako Fenixen arteko norria dauka. Gizonezkoen Espainiako elite ligako azken jardunaldia. 18. jardunaldia. Azkena esan dugun bezala. Sí,
18. jardunaldikoa hemen. Ez zuten nahi ginen, baina kapitainei prest dauden adierazi Sarrion epaileak eta bigarren zatia hasiko da. Oraintxe bertan Fenixek, Zaragozako Fenixek egin du bigarren zatiko sakea. Gogoratu lehen zatian 5 eta 17 Zaragoza aurretik. Hernanik ensegu bat egin du, Anartzelosegik. Eta Zaragozako Fenixek bi ensegu egin ditu. Gerezek eta Ribasek. Ondorioz, 5 eta 17 aurretik Fenix. Alboko sakea, Xabatuntzue. Iker Izmendik bi eskutara jaso. Entzuten duzue jendea kexaka hemen, Armailan. Baina sakea partziala izan dela ondorioz. Taldeko kapitainak, Fenixeko kapitainak erabaki du. Uzartze bildua. Eta ez alboko sakea. Uzartze bilduaren bidez, jartze jokoan baloia. Jarraitzen du hemen eguraldi freskoak, goxoak, kirola egiteko. Ezin hobea, zelaiareko berdeguna ere bikain, zaituta. Eta bi talde, zein baino zein, lanean jada. Zigor kolpea, Fenixen kontra. Zuzenean orkokatzaileari adierazi dio zigor kolpea, beheratzeagatik. Noiz edo noiz gertatu izaten da, irriste egiten dutela lehen lerroko jokalari, baina hori zigor kolpea adierazteko modukoa iristen dio epaileak, arautegiak eta aldaketak orain. Zakigu, hemen ari dira, bai, ez. Alboko sakea, launa jokalari hilaratzean, eta Hernanik jarriko du jokoan, Xabatuntzue gain zuzen ere. Ea ba, launa jokalari honen hilaratzean. Bakoitzak aukeratzen du zenbat eskaz ateratzen duen, aukeratzen du zenbat jokalari. Horrengoan lau eta irabazi du Hernanik, ezkerraldearaino, alboraino erabili dute eskura baloia Hernanik jokalariek, eta uzartze irekia eragin ondoren baloiaz jabetu eta erasoan ensegulu erroraino ailegatu da, baina defentsa han balio gabetu du jokaldia Fenixeko jokalaria. Ondorioz, ensegulu erroaren atzealdetik atera berdute, jarri berdute jokoan. Aldaketak Hernanik, bi aldaketa. Unaz Goikotxea eta Hendik Arreliak azeleratu dira. Eta Alfonso Infantek eta Xabatuntzue gutzi dute zelaia. Arturo Ribas, Anartzelosegiri luzatu. Orain baloia Beñat Garmendiak erabili eskura. Uzartze irekia eragin dute Herraniarre, Gaieko Miner, ezkerraldera. Han jokoari jarraipena eman dizaioten aurrelariek eta baita lortu ere metro batzuk. Fenixen zelaian orain jokoan. Ensegu lerrotik 15 metrora hor nonbait. Eta utsuneak tartea bilatu nahi ahaleginean Hernanik zigor kolpea. Zigor kolpea Hernaniren kontra. Ez askatzegatik baloia, blokatzegatik uzartze ireki horretan, eta orain beraz zigor kolpea Fenixen alde.
Kasik zelai erdiraino. Han jarriko du, Fenixek, baloia jokoan. Eskasan mugiztua, bina jokalairekin, motzean bai, baina sake ez arozkoa izan da. Alboko sake errepikatuko du. Hori irabaki duelako Iker Izmendi kapitaina, Hernaniko kapitaina, eta alboko sakea beraz, berriro jokalari gutxirekin. Iruna jokalari, launa jokalari hilaratzean, 5 jokalari hilaratzean. Eta Fenixek irabazi du baloi hori garbi, eta orain eskura jokatzeko aukera, 3 laurdenetako jokalarierekin. Ribasek baloia pasa, eta sarrera ona egin du. Orain baloia jaso Silklerrek, Uztartze irekiak Siepek baloia jokoan jarri du. Eskuinera zabaltzen dihardute, joko zabaltzaileak eskolak pase ona egin, baina defensa bikain Hernanik eta baloia lurran utzi bai, baina berriz jaso du eta zigor kolpea Fenixen kontra. Hernaniren alde zelai erdian. Aipatu behar dizuet, badela gaur beste partida bat, 4:00 hasi dena. Eta hain zuzen ere, Pozuelo 38 eta 7 ari zen orain dela gutxi arte irabazten Lezabelesen kontra. 38 eta 7. Bestea, 5:00 zen astekoa. Belenos eta Cisnerosen artekoa. Eskasa alboko sake hemen landaretok errobi zelaian. Hernani baloiaren jabe. Abantaila adierazi du epaileak eta orain eskura hartu du. Ribas 5 sartu da, tartekatu da, Uztartze irekiarekin. Beñat Iradi baloia jaso eta Beñat Garmendiarekin lotura egin. Uztartze irekia aurrera jarraitzen dute, baina zigor kolpea berriro Hernaniren kontra. Ondorioz, Fenixen aldeko. Fenixen aldeko zigor kolpe. Baloia gordetzeagatik, retenitua egiteagatik. Fenixen aldeko zigor kolpea, luze bai. Azkenean Hernaniarrek lortu dute baloiari eustea, baloia harrapatzea, baina abantaila gutxi lortu dute. Etxekoek baloi hori ez duelako behar nahi bezain ongi bideratu Beñat Garmendiak luze. Beraz, 10 metroko lerroan eskasa eta Fenixen aldezen, baina Hernani jabetu da. Orain Anartz Elosegi jarraipena emango dio Albora, ezker Albora, Urrume aldetik. Han Zemeo Balbez lantegiak iragarkia jarrita duen laguntzaileak, hantxe gertatu da. Jokoaren etena. Kapitainari deitu die Sarrion epaileak, denbora gerarazi egin du. Eskerrik asko epaileek kapitainek esan die, ezin dela partiduan jarraitu, zigor kolpeak eta zigor kolpea bai, zigor kolpeak, berriro zigor kolpeak. Disiplina eskatzen du epaileak. Hoxe dago daukaguna hemen, prensa gunean. Xerita hemen, patxadan, eguraldi freskoa ia, pixkanaka, gozoa jokatzeko. Edozein kirolarik
kasuntan rubilerik gustoko duen temperatura, hozberoa, eguzkia lainoen gainean, agertu gabe, baina zintak izuet jokatzeko ezin hobea, Zelaia berdegunea primeran, bakarrik falta Erranik irabaztea. 9 partida galdu ostean jarraian, ea azkeneko abintzat irabazterik baduen, lehen hemen aipatu dugu, lehen itzulia oso ona egin zuela Erranik, baita Lagorren jardunaldian lehen postuan jardun ere, baina gero pixkanaka, ez dakigu indarra galdu, erlaxatu, eta 9 partida jarraian galdu ditu, azkeneko 9 partida galegia. Baliteke, jokalari bat besteren lesioak, baina hori talde guztietan gertatuko da. Baina kontua da, 9 partida jarraien galdu dituela Erranik. Azkeneko Cisnerosen kontra joan zen larun batean. Ea ba hemen, orain, landaren gaude. Uztartze irekia, zigor kolpea edo eten egin du, baileak. Sarrion epaileak. Kapitaina deitu dio, kapitainari. Kapitaina Gioto da. Eta 7 ere hurbiltzeko, bolea. Eta txateloria erakusteko keinua boleari. Boleari, lehen zatian ere taldekide bati adierazi dio epaileak txateloria. Hain justu, 2. zatiko 10. minutuan. Bistan da, lehen zatian, txartelori erakutsi dion jokalaria, Zelaian dela. Ea ba. Jokoan berriro. Jokoan berriro. Eta aldaketa batzuk gertatu dira. Julen Kano zeleiratu da, 3. erroko gaztea. Eta Errani jokoan. Uztartzen laixoa, alboko sakea irabazi ostean. Bultzaka, uztartzen laixoan bultzaka. Jokoz kanpoa dirazi dio Fenixi, baina momentuz abantaila Erranirentzat. Eten du, eta zigor kolpea Erraniren alde, lehen adierazi zeukan jokoz kanpokoa. Anartzen osi, baloi eskutan duela, metro batzuk ostikoz irabazi, eta jokaldi dotore izan daiteke Erraniarrentzat, beraien 2. seigoa egiteko. Gogoratu, markagailuan, 2. zatian, 11. minutuan, 5 eta 17. Erranik ensegu bat, Anartzen osegi, eta Fenixek 2 ensegu egin ditu. Ea ba, alboko sakea, hilaratzean bosna jokalari. Ona izan daiteke irabazi ezkero. Iker Reizmendi saiatu da, baina azkenean Fenix nagusitu da. Fenixek du baloiaren jabetza, baina aurreratu bat adierazi dio Fenixi. Epaia zai egon da pixka bat rekuperatzen zuen Errani, baina aurreratzea Fenixek, beraz Erranik uzartze bildua ona, ensego lerrutik esango genuke 15 metrora hor nun bait, eta haieko minerrek sartuko du pasabide txoan baloia. Lehenengo agindua, 2. agindua sartzeko, heltzeko. 3. agindua, heltzeko eta sartzeko. Eta orain Anartz Elosegik jaso du Arrozkide emandako pasea. Aurrera jarraitzen du jokoan eta orain uztartze bildua Aritz Olibentza da. Aritz Olibentzak ezkerraldera abiarazi du baloia, baina baloiaz jabe eginda Fenix. Baloia laportu dute. Oier Zabalbe askoa ongi aritu da hor defentsa lanetan.
Eta orain Santos baloia urrundu nahian Feniz, baina zerbait ez legezkoa gertatu da. Hori adierazi du Sarrion epailea, zigor kolpea Hernaniren kontra, nolabait plakatze, blokeatze, Berantiarra uste dut adierazi duela. Hortaz, Xabat untzuek zelaia utzi beharko du 10 minuturako. 10 minuturako. Plakaje ez legezkoa edo Berantiarra adierazi dio Xabat untzueri, beraz 10 minutu. 14 jokalarirekin bakoitza. 14 jokalarirekin bakoitza. Vamos a jugar aquí, ¿vale? Pensaba que el balón no había salido directamente fuera. Sí, me cae. Zigor kolpea baloia potea jo duen gune horretan. Zigor kolpea Fenixen alde jakina. Está bien el chico. Ea ba, etenaldi hauek geratzen diren pixkanaka. Launa jokalari jaratzean. Ikusten da partida osoan zehar, eskasa irabazteko, bakoitza bere balibidea ditula, eta Hernanik murriztua nahi izaten du, eskasa, alboko sakea, eta baita Fenixek ere, orain, launa jokalari, hasiera batean kosta egin zaie Zaragozarrei baloiaz jabetzea, baina gero Sielpek baloia jokoan jarri du, orain uztartze irekia, berriro Sielpek baloia eskuetan hartuko du, ongi daudela kontaktoak, esaten du epaileak, orain Zangoz gorantz, uztartze erdiak, Sielpek, jokoz kanpo Fenixen kontra, zigor kolpea, eta badoa, Oierzabalbe askoa, orain Anarzelosegi ezkerretik, eta tartekatu da Beñat Garmendia, Zaragozarren zelaian, jada, Hernanik ezkerraldera jokatuko du, Urume aldera, LKS, Goros, lantegien iragarkin azpialdean, baloia kontrolik gabe, eta azkenean aurrera tua dirazi dio Hernaniri, beraz Fenixen alde. Aipatu dugu, laguntzaileak ja azken partida izango denez, ustez hemen Landaretok Errubizalean ligako ofiziala aipatzen ari gara. Laguntzailea hauek urte osoan, laguntza matiote taldeari, eta gasolindegia ere bada Karabelen, abia gasolindegia. Etxean nahi bali badezue hormaren bat edo igeltzaritzako lantxo bat egin, bat alizetak emango dizue materiala. Eta trastelekuren bat nahi bali badezue, trasteleku duzue lantegia, Hernanik inguruan. Eta gaur, etxean ez baduzu afaria prestatu nahi, pizza janei bali baduzue, Hernaniko telepizza. Deitu eta eskatu. Iparra sukaldeak ere, laguntzen du Hernani eta sukaldea berritu nahi baduzue, ni premia badut, baina, bueno, momentuz. Zeratu ingo dugu. Zelai erdiraino, Fenix Zaragozarrak defentsa lanetan, eta zelai erdiraino Santos urrundu dute bale hori albora. Alboko sake izango da. Lehen esan dizuen, markagailu berria estrenatu duela klubak. Landare
toki zelai nagusian, ze bigarren zelai ere badu Landarek. Eta Hernani bidaiak. Ezue erleku hori edo kronometro berri hori, markagailu berria izaten lagundu duena. Abantaila adierazten ari da. Abantaila adierazten ari da epailea, Hernaniren alde. Endika Gibbs sartu da Arrillaga. Eta ondorioz eskuinera zabaltzen Hernani, Anartzelosegi gogor sartu da, baina Uztartze irekian Olibentzak baloia jaso eta ezkerraldera. Aurrelarien borroka, Arturo Rivas tinko. Borrokan hor baloia eusteko. Hemezortziari egindu dio hasiera batean zigor kolpea. Usteko baloia pakean, Martinezi, eta zigor kolpea aurretik adierazitako zigor kolpea Hernaniren alde. Hernani bigarren zati oso onari da pixkarte baloia jabetzen. Soria zigor kolpea egin du. Fenix bigarren zatia zaretu jokalariek eta ondorioz Hernaniren alde baloia. Saiatzen ari da bigarren zatian Hernani Fenixen zelaian jokatzen, baina momentuz etekin handirik ez. Adieraziko dizuet bestetik, nazioarteko rugbyan Europako kluben arteko final ordenak jokatu ziren joan zen larun batean, joan zen asteburuan esan egin genuke, eta final erdiak erabaki daude. Hauek izango dira final erdiak, Europako txapelketa nagusiko final erdiak. Bordelek eta batek jokatuko dute bat, Frantziako Bordelek. Begles, Bordelek eta Inglaterrako Bats taldeak. Hori maiatzaren 3 arratsaldeko 4etan. Eta beste norgeauke, beste final aurrekoa, final erdia. Suelta ahora. Leicester, Irlandako kondaduak, Frantziako Mediterraneko Toulonen kontra jokatuko du maiatzaren 2an, 4etan hortaz. Leicester Toulon, maiatzaren 2an, 4etan, eta Bordele Begle bat maiatzaren 3an, 4etan. Ikustekoak izango dira partida horiek. Bordelek ezustea eman zuen, ezustea edo, ez dakit, horrela har daitekeen, Bordelek Tolosari irabazi zion. Bordelek irabazi zion Tolosari. Oie beraz, Bordele Begle bat eta Leicester Toulon maiatzaren 3an Bordele bat eta 2an Leicester Toulon, 2ak arratsaldeko 4etan. Finala ez dakit horrendik noiz jokatuko den eta non bitzanik ez dagoen diferentziari. Hemen Landaren gaude, maila bajuxeagoan. Hernani nagusitu da alboko sakean. Zelaia okupatzen ari da behin eta berriro Hernani, baina ezin etekini atera. Zigor kolpea dirazi du, baina abantaila, Hernania delako erasoan. Zigor kolpea dirazia zeukan eta alaxe egin du. Beste txartel hori bat, hain justu ere, Txabarrune jokalari, eskuin arroinari, uztartzen laxoan atxatzen ari zelako kontrarioa, eta lurrea bota duelako, berdegunera bota duelako, zigor kolpea, eta gainera 10 minutuz kanpora, eskuin arroina. Beraz, 20. minutua bete dela. Orain okerrezpanago,
Molea eta 6 minutu kanpoan dira, eta gainera orain, Feniz, jokalari bat, kanporatu Feniz. Txabarrie, Eskuin Arroña. Etenaldi askotxo, zigo kolpeak, eta beste antzetik, eta orain Arrozpide ezker aldera jo du. Arrozpidek, Urume aldera, han kasik Marraraino. Ea, Sarrion epaileak, Uztartze Bildu adierazi du. Momentuz jarraitzen du, markailea mugitu gabe, 5 eta 17. Bitartean, markagailu hori dagokinez behintzat, alde handiz ari da nagusitzen. Gaur ratxaldeko beste norgehiago batean. Pozuelok, Madrilgo Pozuelok 59 eta Lesabelezek 7. Zotari diartan zen aztekoa, eta hasi da. Hain zuzen ere, Belenos Cisneros taldeen artekoa. Ea ba, Hernani ari da dominatzen pixka jokoan, okupatzen ari da kontrarioan zelaian, baina ensegu egiteko arrisku handirik ez momentuz. Ensegu bat egin du hori bai, lehen zatian hasi eta 3. minutura Anartzelosek egin duen saioa. Orain, Olibentza baloia eskuetan duela, Uztartze Bildua azkar atera du, Arrozpidek Anartzelosek irit ensegua. Gaurko bigarren ensegua Anartzelosek. Keinu egin, Arrozpidek eta baloia barrua sartu eta Anartzek autopista aurkitu du barrua sartzeko. Eta Feniz Erne ibildadila. Ze gaur esan dizu, aukera txiki bat eukitzeko final aurrekoetara sailkatzeko, irabaz egin behar dut eta gainera gehigarrizko puntua lortu. Anartzelosegi, berak. Fenizek kontrario handiena sailkapenean Larrozaz da. Larrozaz bihar jokatzen du. Ez egindik oso egokia den, azken jardunaldiaz jokatzea denek egun berean, sailkapenari begira. Baina Fenizek zaila izango du gaur gutxienez 5 puntuak lortzea. Gogoratu behar dizuet, Hernani galdu zuen lehen partidua Sanku baten kontra izan zela. Urriaren 18an, iazko urriaren 18an, 26 eta 26. Ondoren, 9. jardunaldian, gaurko kontrarioren aurka. 33 eta 14, Feniz Hernani. Ondoren, Lesabelezek 28 eta 26 irabazizion Hernaniri. Hernanik etxean hemen Pozueloren kontra galdu zuen 0-8 eta 9. Valentziaren kontra, hemen Landaren 21 eta 26 galdu zuen Hernani. Belenosek 27 eta 23 irabazizion aurtengo otsailaren 28an. Gero, Hernanik etxean galdu zuen Sanku baten kontra, 8 eta 19. Larrozasek 32 eta 20 irabazizion Hernaniri martxoaren 22an. Martxoaren 29an. Hernanik 14 eta 15 galdu zuen Gernikaren kontra eta azkeneko partidon joazen asteburuan Cisnerosek 24 eta 19 irabazizion beraz. 9 partida jarraian galduta Hernani egia da. Emaitza estuak izan dituela, baina hemen partidaren hasieran aipatu du baten baino gehiago, zaletu bate baino gehiago. Agian lehen itzulia oso ona izan zela eta gero
zaila egin zaiola Hernaniri, neurriari eustea edo pixka bat jetxi egin da. Olibentzak arrozpidek Anartzelosegiri, Anartzelosek eskuin aldera Zabalbe askoari, baina azkenean aurrera pasea Hernanik. Beste aldaketa pare bat egin ditu. Hernanik zelaian sartu da Andoni Larrarte. Hemeretzi zenbakidun bigarren lerroko jokalaria eta 18 zenbakidun eskuin arroina Andoni Sancho. Uste dut lehen edo bigarren partida izango dela urte, lehenengo partida. Hemen eskuinean Unas Goikotxearen aita daukagu eta dena kontatzen ditu. Dena kontuan dauzka. Beraz, Unas Goikotxe ezkerrean eta Andoni Sancho eskuinean. Arroinak, jakina. Earki, bultzeka Hernani, orain Olibentzak ezkerraldera. Arrozpidek ezkerraldera. Eta han, alboan, Arturo Ribas, balioari ongi utzi dio. Nik uste dut bigarren zatian zeleratu diren jokalariak, gogotsu, fresko, zeleratu dira eta neurri txiki batean horri esker, ari da Hernani erasoan Hernani. Ensegu bat egin ezkero, gutxienez berdinketa bat. Ea ba. Fenixen zelaiaren 22 metroko lerroan. Bosna jokalari. Kontrol gabe baloia. Nagusi Fenix eta Uzartze irekian. Baloia Uzartzei erdiak, Xiepek, Luze, Zangoz. Arturo Ribas, Anartzelosegik keinu egin ostikatu nahi zuela, baina barrura berriro. Ezkerraldera, Urumei Begira, hor dugu laguntzaile, iragarkiak, kronika, Hernani aldeko, egunkaria eta baita taberna buko bat ere, fin kluba laguntzen. Eta ikusten duzuen bezala, hor badago lehen partiden hasieran omenaldi ditxo egin diote Beñat Iradiri, azken partida duelako. Indarra eta ohorea, eskerrik asko, Iradi 2005-26 izan daiteke jartzen duena, kartelean. Urte asko bai, Beñat Iradi, taldeko arituena. 10 metroko lerroaren gainean, eskaz albokosa Iker Izmendi, bi eskutara. Uzartze Laxoa. Bultza dena, Julen Kanoera azkena sartu dena bultzaka. Uzartze Laxoa. Aurrea. Ondo lotu, ondo. Eta Uzartzean, barrura. Arrozpidek baloiaren jabe, baina ez du tarterik egiterik izan. Orain bai, Burugainek baloia berdegunetik jaso, ezkerraldera, Arturo Ribas indartzu. Borrokalari da Arturo Ribas, indarrebi handikoa. Uzartze Laxoa oroso osatu orain. Ezkerralbora ateratzeko zorian. Ensego lerrotik, Fenixen ensego lerrotik 18 metrora. Sancho baloia jaso, berdegunetik. Lotxagabe, eta orain eskura jokoan. Baina ez zin Fenixen defentsa zulatu. Uzartze irekia. Uzartze zigor kolpea, baina abantaila du Hernanik eta horregatik utzi dio epailea jarrai dezan jokoak. Arturo Ribasen barroldera Anartzelosegiri. Ezkerralderaino joan dira, aldoko marraraino. Eta lehen adierazitako zigor kolpeo horri abantaila handirik ez duenez lortu Hernanik.
zigor kolpea Hernaniren alde. Aipatu dizuegu urte osoan zehar laguntzaile izan dituela Hernanik. Gaur ez dago zozketarik bazkidentzat. Ez da sarrerakin ematen den tarta ere. Txoixo muturrik ez. Eta zue berbalin baduzue laguntza Zulaikaren gana joan, Zulaika asesoria. Zuen baserri inguruan burrizko esi bat egin nahi duzuela, hor dakazue, perfai. Eta papera ere, aspaldiko lantegia, Zikuñagako papelera Gipuzkoana. Urduri, Rafael Larretxe Urduri dago hemen Armaian. Eta orain alboratzean, kasi jokalari guztiak hilaratzean. Iker Izmendi baloia bikain jaso, Beñat Iradi. Gaiz Karrizabalagak baloiari ongi eutsi dio. Orain zigor kolpea plakatzaileak ez askatzeagatik kontrarioa. Lurrean zegoen jokalaria eta baloia lapurtzen ari zen. Eta orain sartuko dira. Castellón barrura, Fenixo Castelló barrura, 10 minutuko zigorra jaso ondoren berriro barrura. Eta agetara jaurtitzea erabaki du Iker Izmendi kapitainak. Belenos eta Cisnerosen arteko norria egoka, bostetan eta hasi da, Belenosek 5, Cisnerosek 7. Eta bestetik Pozuelok, Madrigo Pozuelok 73, Esabelesek 7. Fenixek 17. Zelaieretik jarriko du jokoan Xiepe, Fenixeko sartze erdiak. Hogeita metroko lerroan, Hernaniren zelaian. Gogoratu 15 eta 17. Fenixek momentuz soilik 4 puntu lortuko dituzke irabazteagatik, baina oraindik desenteak geratzen da. Arauzko denboran 6-7 minutu oraindik. Eta Arrozpidek defensa lanetan ziarduela, baloia jaurti, ostikoz, eta saren bestalde da pasada, beraz, baloi bat horre galduko da. Eta eskasa alboko sakea, Hernaniren zelaiko, 10 metroko lerroaren inguruan, Fenixen alde, eskasa. Bosna jokalari eta ongi, Hernani baloia lapurtzen eskas horretan, Arturo Ribas, luze eskuinaldera, ara rebotea, Anartzalosegi bikain jaso du nola edo ala baloia, baina lapurtu egin diote baloia. Uztartze irekia, zigor kolpea Hernaniren kontra. Hernaniren kontra zigor kolpea, zoritxarrez. Ea ba, zer erabakitzen duten aragoiarrek, agetara. 3 tanto lortzeko. Eta hori Xieperen esku gongo da, uztartze erdiaren esku.
Arauzko denboran, oraindik lauzpa 5 minutu geratzen dira. Gogoratu. Fenixek 5 puntu eskuratu behar dituela, gaur zerbait final aurretara sartu nahi baldin badu, eta zai bihar Larroza zer egiten duen jakina. Orain Siepe baloia jokatu ondoren, konzentratuta, 4 segundo jaurtitzeko, eta sartu egin du. Transformatu egin du zigor golpea. 20-15 eta 36 garren minutuan 5 tantoko aldea. Ea ba, telan ditxoa. Baiari non bai izan diote buruan kolpea daukala. Gogoratu hor. Hernani zelaian, 20 metroko lerro esparruan barruan. Buruan kolpea hartu omen du, ez dut ikusten zein den. Zein? Emilio esan dit Ibabe. Hirugarren lerroko giltzan dagoela berdegunean kolpe hartuta. Telmo Ibabe. Gaztea, bere. Eten egin du denbora, epaileak. Sei minutu geratzen dira, partida amaitzeko. 4-6, ez dakigu seguru. Hor da bile paia, 4-6. Ea ba, epaileak adierazten duenean, berriro ekingo di joko hori. Telmo Ibabe prest denean, ez dirudi buruan kolpea baldin badu. Hemen Emilio gogoratu digu, Gasteiztik etorritako jokalaria dela, Telmo Ibabe. Bertanan etzanda dagoen leku hartan, Xabat Untzue eta aurrelari entrenatzailea Jean-Marc Igoz, lapurtarra. Hau etenaldi honetan, jokalari batzuek etenaldia eskartuko dute, pixkat deskansatzeko, baina beste batzuk oztu ere egin daitezke. Hortxe, hongo da temperatura, ama 7 gradu, 20, baina freskatzen pixkanaka. Ea ba, Telmo Ibabe rekuperatzen den, aprobetxatuko du, badituelako erranik beste zenbait laguntzaile, sasoiari aurre egiteko, ekonomikoki edo bestelako kontuekin. Erleak, besteak beste, keinu, Zulaika lehen aipatu du, Soria, Alon lokomotiv, uste dute balbulak egiten dituen enpresa dela, eta kirol jantzietan kapa. Eta bestaldean, Fenixen zelaian, hemendik ikusten dugunez, coach, imprenta kontuekin aritzen den enpresa, Segurlan, eta
okerrezpanago, denak aipatu ditugu. Gero badakizue, Garagardo feria egiten duela Erranik dirua ateratzeko, dirua jasotzeko, eta Laster izango da. Eta horretan zozketatuko da, Gaspar motoa, Telmo Ibabek zelaia utzi behar izan du, buruko golpearekin, buruko golpea duenez, eta Oaskan eraman dute. Jarraituko du jokoa. Amabost eta hogei. Amabost, hogei, aurretik Feniz. Galdetzen ari da epailea, sendagilea hemen den, zelaian den, edo Telmo Ibaberekin junden, eta nahi eta nahi ez, medikoa berda partida. Medikoa berda partiduan, eta Telmo Ibabe atera duten horretan, sendagilea ere han izango zen, eta ezin da partida jarraitu, medikorik gabe, epailarik gabe ezin da partida jarraitu. Eta hemengo teknikoa gabe ere, za partida jarraituko. Eta norriagoko ez dagoela bakita. 15 eta 20. 5 minutu partida bukatzeko. Lehen aipatu dut, zenbait zaletuk partida aurren aipatu duten kontua, zergatik bigarren itzuli honetan hain emaitza kaskar. Lehen aipatu dut, hala ere, galdutako 9-10 partida horietan, ez du alde handiz galdu Erranik. Asko eta asko, 3-4 puntuz, eta lehen zatietan ongi indartzu, baina bigarren zatietan, ez goikotxea, bigarren zatietan, hau txamar, fisikoki edo mentalki biak esaten dit. Gogoratu, naiz goikotxea, bigarren zatia zaleratu dela, ezker arroina, epaileak esaten du, olakoetan, gehienetan, ambulantzia joaten dela, baina medikoak hemen geratu behar dula. Orduan, medikoa itzultzeko zai egon behar dute. Badator sendagilea. Sendagileari, txaloak. Ea, prest gauden, medikoa sendagilea baldin badago, prest gaude dena. 4 minutu, 5 minutu partida amaitzeko. Ea, etenaldi honek ematen duen indarra Erranari partida irabazteko. Ea ba, Arrozpide baloia hostigatzeko pres. Gorantz luze oso ona ailegatzeko, baina Feniz erne ibili da, Feniziko jokalaria. Eta baloiaren jabetzari eutsiko dio Zaragozako taldeak. Siepek, luze Gorantz, zangoz, Anartzelosegi primeran jaso du. Orain Arrozpide baloia jaso, geratu inda pixka bat, ustartze ireki eragin, eta orain erasoaldian ondo kokatu, eta hendik Garrilagak baloia babestu, Sancho baloia jaso, Andoni Sancho galegia, berriro Arrozpidetik eskuinaldera, han barrualdera jokatzea erabaki dute, Erraniko 3 ordenetakoek. Zangoz izan dela eta egokia epaileak, orain Olibentza baloia jaso, eskuinaldera, Beñatiradi, atzeko jokalariari pasea egin, entrenamentuan 1000 aldi landutako jokaldia, Anartzelosegi, ezin defentsa gainditu. Ea ba, aurrera bitez,
Hor dugu Natx Goikotxea gaztea. Baloiari ongi eutxi, Uzartze irekia, baina aurrera hori zaie baloia. Aurreratu ba, Hernanirena, Uzartze bildua urdinentzat, Aragoiarrentzat, eta amaitzear da partida. Amaitzear partida, eta harrigarria, gaur ratxaldean jokatzen ari den beste norgeokan, Pozuelok, Madrilgo Pozuelok, 73, eta Lesabilesek 7. 7. Ea ba, lehen agindua, Uzartze bilduan, bigarrena Sarrion epaileak eta desegin egin da. Berriro. Esaten baldin badu epaileak behera, inorez behera jisten, alperrik aidiala esaten du epaileak. Hala, izango da. Hirugarren agindua ingelesezko hitzekin erabiltzen dute epaile guztiek. Nik ez dakit zer esan nahi duen Crouch. Crouch izango da, heldu, eta Juan eta zigor kolpe Franco Hernaniren kontra. Beherantz ari zela bultzatzen. Eta Hernaniren kontrako zigor kolpea jokatzeko agintzen dio Sieperi, eta orain aurrelarien arteko norgehiagoka. Prez baloia, zuinera zabalde dute Aragoiarrek. 22 metroko lerroina llegatu dira. Plakatzailea ez dela irten, esaten du, beraz zigor kolpe Hernaniren kontra, baina abantaila legean denez, Fenix jokoan gero adieraziko du zigor kolpea. Hain zuzen ere, Kanoren kontra, baina momentuz hori da. Abantaileri lortu zuenean Fenixek, Kanori adierazi dio zigor kolpea. Julen Kano gazteari Fenixek albora bidaliko du baloia, seguruenik, edo ez, agetara. Agetara. Esan dizuet, Fenixek gehigarrizko puntua lortzeko garaipenaz gain, lauen 6 behin epein lortu behar ditu, eta momentuz, bi dauzkagu, 3 dauzkagu apuntatuta. Baina, partida beregatu nahi du nahi eta nahi ez. Zegite, zergatik ez duan eskatzen laugarren sego lortzeko, baina, bueno. Zigor kolpea beraz, 15 eta 23. Amabos eta 23. Eta amaitu da. Amaitu da norgehiagoka. Azken jardunaldia, ligako azken jardunaldia. Beraz, Hernanik berez amaitutzat ematen du, txapelketa ofizialei dagokionez, denboraldia. 10. norgehiagoka segidan galduta, baina ez emaitza lotxagarriarekin, baina bai 10. partida jarraian galduta. Lehen itzulia ona, bigarrena pixkat etxi egin dira Hernaniarrak, eta ondorioz gaurko galdutako partidarekin, azkeneko 10 partida galduta, emango dio amaiera Hernanik. Eta gainera gogoratu, azken partida honetan, Beñat Iradi gaur esango diola, okerrik ez bada, pero igual esatuko du, sasoiko dagoela eta gaztetu egin dela eta berri butatuko da baina. Eta lehen zatian txukun jardun du Fenixek, Zaragozak gaur,
5 eta 17 aurreratu da, eta bigarren zatian Norgeoka estutu egin da, txartel horiak ere, gero Anarzelosik Hernaniren eta bere bigarren enseigo egin du, bigarren zatik 23. minutuan, 10-17 eta 12 eta 17 ere jarri da, 33. minutuan bigarren zatian 15 eta 17, zigor kolpez, baina azkenean beste bi zigor kolpe, beste 3 zigor kolpe lortuta, Fenix nagusi 15 eta 23. Sailkapenari begiratzen badiogu, Fenixek 58 puntu leuzkake. 58 punturekin, eta Larrozasek bihar espadu irabazten, zaila du. Fenix Zaragozako Fenixe beraz, 58 puntu dituela, sailkatuko da 4. postuan eta final erdietara, final aurrekoetara pasako da. Izan ere, Larrozasek bihar irabazten badu ere, 54 puntu leuzkake, eta ja Fenixek txartela dauka final erdietarako. Gernika, Pozuelo, San Cugat eta Zaragozako Fenix sartuko dira bigarren faserako, final erdietarako. Horregatik pozik, irabazi dutelako batez ere, zoriontsu Zaragozarrak. Irabazi duelako eta horrekin automatikoki 4. postua eskuratu du Zaragozako taldeak. Beraz, final erdietan, Gernika, Pozuelo, San Cugat eta Zaragozako Fenix. Jokalarien agurra, garaipena nahi zuten, baina guk ere bai. Baina zelaian oro har nagusi izan da Zaragozako Fenix. Ikusten duzuen bezala, saltoka pozik, final erdietara sailkatu delako Zaragozako taldea. Eta pikin bat burun bakur, hernaniarrak. Zuten dituzue, kantuan, saltoka, gaur merezi izan dute irabaztea, ez dago kontrakorik. Eta gure partetik, beste neurketarik espalin bada, hola, nazioarteko edo hemen, guk ere atseden hartuko dugu. Besterik gabe, zaletuok, datorren denboraldi arte, edo, ongi izan. ¿Ya? Emilio. Listo y listo. ¿Emilio? Puta. Listo y listo.